Orduan, bueno, Koldo zurea da hitza. Aupa, eskerrik asko, bon día Blanca, eskerrik asko, un placer verte por ahí y estar aunque sea en este taller online. Gu Dunak taldea iria kolektibatik datorren taldea da, hortik eratorrita, pixkat hirigintza feministatek hasi eta hirigintza egiten edo hirigintza praktikara eman dugu Euskal Herrian, eta gaur pixka bat, ez dakit PowerPointa jarri dezakegun, gaur pixka bat kontatu nahi deguna da, edo, Blankak aterritzat dituen gauza hauek, eta baita ere aurretik Ikerre kontatu digun 15 minutuko hiriaren praktikak pixka bat nola eraman ditugun hemengo kasuan. Jartzeko, bai. Bai, hori da. Funtzionatzen du gaur. Planteamendu izango da pixka bat sarreratxo bat egitea, perzepzioen inguruan nola landu ditugun edo nola landu ditzakegun pertsonen perzepzio planotan jasotzea. Gero, azterketa tekniko bat kontatuko dizuet pixkat gertuko hiri horren inguruan, gero parte hartze adibide batzuk, eta saiatuko gara pixkat teorian izan dugun guzti hori praktikara nola eraman dugun edo erakusten, eta bukaeran etorkizunerako adibide batzuk, beste toki batzuetakoak erakustea izango da pixkat gaurko jarduna. Hasi esaten, hau da marrazki bat arkitektura zer den galdetuta ikaslek erantzun zutela orain dela 5 urte 80 ikaslek, eta 80 ikasleen artean zegoen hitz guztien artean, artea eta diseinua da batez ere arkitektura, baina harrigarriena da 18 urteko ikasleentzako ez dagola pertsonarik eta ez dagola inguru girorik, arkitekturaren definizioan. Eta hori uste oso garrantzitsua dela jabetzea arkitektura nola konsegitzen dugun, eta hirigintza ere. Eta honek pixka kokatzen gaitu nola pentsatzen dugun hirigintza. Hirigintza pentsatzen dugu pixka bat jakintza zientifikoa bezala eta ikuspuntu bakar bat txertatzen delarik arazo bati erantzun bat ematen zaion moduan. Eta uste dugu aldiz pixka bat askoz ere gauza komplexuagoa izan behar duen zerbait eta saretuagoa eta pentsamendu askoz ere korapilatuago batetik hartutako erabakiekin egin behar dela. Azkenean, hirigintza da pertsonentzako hirigintza eta pertsonentzako sortu behar dira espazio horiek. Eta espazio horiek harreman espazioak izango dira eta harremanetarako espazio horiek pertsonen jakintzatik, Blankak esan duen bezala, diseinatu beharko lirateke, ez dakit galdu dugun PowerPointa, hori da. Mapen adibidea jartzeko hemen Pakistan adibidea ekarriko dut, dakit oso urrutitik datorrela, baina hemen ikusten zaigu nola pertsona ezberdinek nola ezberdin bizi dugun espazio publikoa eta hiria. Pakistanen egon ginen uholde batzun ondoren, praktika bat egiten bertan laguntzen, eta egin genuen ariketa bat bertako pertsonekin egin nola ikusten zuten hiria kontatzea. Eta ezin ginen bildu emakumekin eta gizonekin batera, ze emakumek ez dute hitz egiten gizonak aurrean baldin badaude talde bileratan, eta egin genituen 2 bilera, bat gizonekin eta beste emakumekin. Gizonekin egindako bileran eskatu genien marrazteko zein zan beraien herria, eta marrazki hau izan zan beraien ondorioa. Marrazki hau egiteko, egon zian 10 minutu, 20 minutu, puskatu zituzten marrazki pila bat, eta hau adostu zuten. Emakumeek aldiz, praktika berdina intzuten emakumeen artean, herri berdinaren inguruan, eta oso era modu alaiean eta oso azkar eta marrazki bat bakarra eginek eta danak erantziz beste marrazki hau egin zuten. Beraz, garbi dago, genero aldetik ezberdintasun oso handia dagoela, nola bizi dugun espazioa, eta berez da espazio hori bizi dugu segun eta zer egiten dugun espazio horretan. Gizonentzako, gizonen mezkitak marrazten dituzte eta errepideak eta zerbait gehiago, emakumez aldiz marrazten dute baratzeak, auzo ezberdinak, eskolak, dendak, mezkitak ez dituzten marrazten ez direlako juten. Beraz, perzepzio hori, pertsona ezberdin daukagun perzepzio hori hirigintzara ekartzea ezinbestekoa da. Eta hemen ere horrelako praktikak egin ditugu eta hau adibidez da lasarten egin genuen lan baten inguruan, nun galdetzen genuen umentzako espazio publiko estali bat sortzea zen helburua proiektu honena, eta galdetzen genuen umei zeintzuk ziren gehien erabiltzen zituzten jolasguneak eta markatzen zituzten batzuk, eta gero gurasoi galdetzen genien eta diskordantzia zeuden ere, nola umeek bizi duten modu batean, baina besteok ikusten dugu
beste modu batean erabiltzen dituztela. Orduan, berdina gertatzen zen, euria egiten duenean nun jolasten dute. Gurasoentzako euria jolasten dutenean Usurbilen hurbil merkatal zentrua umen jolasleku bat zen, eta umentzako inundik inora etzen. Beraz, nundikan egiten duen irigintzak, gauza asko kanpoan uzten ditu, aurretik esan dugun bezala. Beste plano perspektibo batzuk, hau da, arkitektura eskolan ikasleekin egindako praktika bat kalean, espazio publikoaren urbanismo taktikotik egindako ariketa bat, eta hor galdetu zen, Donostiko Alde Zaharrean, ea zein ziren eroso sentitzen ziren tokiak, auzotarrentzat, eta zein ez eroso. Eta baita ere turistei galdetu zitzaien. Eta, urdinez daude auzotarrak ez eroso sentitzen dian tokiak, eta horiz daude auzotarrak eroso sentitzen dian tokiak. Eta nabarmen ikusten da, zentru guztia, turistek eroso sentitzen dute, auzotarrek ez eroso, eta auzotarren espazioak periferian kokatzen dira. Orduan, baita ere, segun zeinentzat egiten dugun iria, nundikan egiten dugun iria, sortzen ditugu gauza batzuk edo beste batzuk. Tolosan 2008an antzeko esperientzia bat egin genuen, galdetuz nolako iria, nola sentitzen zuten iria, adjektiboak jarriz, adjektibo horiek koloretakoak zian, deskribatzeko nolako iria zen, eta plano pertzeptibo bat lortzen genuen. Plano pertzeptibo bat nun zein ziren toki txarrenak eta zein ziren toki onak edo ondo sentitzen zirenak. Honetarako pegatina eta kolore ariketa batekin, nolabait ere saiatu gea pertzepzio horiek, hirigintza feminizatik oso baliagarriak zaizkigun pertzepzio horiek planoetara eramaten. Ariketa hauetan ere egitean bertan jendea elkartzen da eta komentatzen ditu gauzak, batentzako ondo dago, ezentzako gaizki dago, eta horre ere harremana sortzen dira, parte hartzen modu hauetan. Eta, hori nik uste interesgarria dela jabetzeko pertzepzio ezberdin guzti horiek hirian txertatu behar direla, beraz, hirigintza egiteko talde handietan eta parte hartze bidezko hirigintzak behar ditugula. Pasatu zait, barkatu. Orain kontatuko dizuet pixka bat, eguneroko bizitzarako hirigintza, Tolosan egin genuen azterketa, eta, azterketa honetan, azterketa teknikoa da, nolabait ere, oinarri bezala hartzeko, gero azterketa tekniko hau herritarrengana eramateko eta herritarrekin kontrastatzeko. Hau lehenengoko fasea da, bigarren fasea ezakin izango dugun, hau lehengo urtean bukatu genuen, eta hemen pixka bat, Blankakin eta Punzisek landu dituzten kontzeptuetatik behiratu nahi genuen espazio publiko sarea, behiratu nahi genituen ekipamenduak, behiratu nahi genituen Tolosako elkarguneak, eta guzti hori pixka bat saiatu baloratzen sortzeko herramienta bat, espazio publiko hori nola kudeatu jakiteko, Eta hor, gertutasuneko aspektuak, aniztasuna, jendearen autonomia, espazioen bizitasuna eta presentzia simbolikoak zian bizkat hartu genituen baloreak hori lantzeko. Lehenengoko gai izan zen Tolosa guztia hartu edo Tolosa txoak hartu. Nolabait ere, lehen hitz egiten genuen 15 minutuko hiri kontzeptu horrekin, eskala txikiko eta gertuko bizitza komunitate horrekin, eta ikusi genuen Tolosako udala zeuzkala banatuta auzo batzuk, baina auzoiek ez genituen sentitzen oso auzo bezala. Orduan, auzoetan lan egiteko lehenengoko gauza da zein dira herri bateko auzoak. Eta hau pixkat bertako jende batzuri komentatuta, haitzenen definitu genituen 12 auzo. Orain igual, pixkat handitzen badezu ez, baina informazio pila da jongo da plano hauetan, eskerrik asko. Eta auzo hauen inguruan, egin genituen lanketa ezberdinak. Auzo hauetan estadistika sortu genituen, auzo bakoitzekoak, bai biztanlerianak, baina baita ere, eta ikuste zuen piramide, biztanleria piramideak auzo bakoitzan oso ezberdina direla. Sortu zian ere, emigrazio grafikak edo estadistikak, sortu zian ere lan anuntzegoen nunetzegoen, estadistika ezberdin pila bat, lan erreproduktiboak, lan ez erreproduktiboak, espazio kopuruak, nola ere hori dena auzoetara eraman genuen. Eta gero, eguneroko bizitzarako espazioen azterketa egin genuen, aztertuz, Blankak esan duen bezala, ekipamenduan nun dauden, zein diran elkarguneak eta zein dan espazio publiko sarea. Guzti hau, planoan irudikatuta, ekipamentu nagusienak, osasun ekipamentuak eta pertsonezarren ekipamentuak kokatu genituen.
Ondoren beste ekipamentu, kirola eta administrazioa eta egunero joan behar toki horiek. Baita ere, dendak, elkarte gastronomikoak ekipamentu bezala ulertzen ditugu, segurtasun pertzepziorako, nun dauden tabernak eta nun dauden dendak ere ekipamentu bezala garrantzitsukoa dira. Eta gero, bigarren maila batean, elkarguneak begiratzen genituen. Elkarguneak nolabait ere espazio publikoak. Eta espazio publikoak ere nolabait ere jerarkia batekin. Zein dira herri mailako espazio publikoak, eta hauek atatzen ziren, zein dira auzo mailako espazio publikoak, eta gero auzoen barruetan beste espazio publiko batzuk direla komunitate espazioak. Nolabait ere etxe artean edo bloke artean tokatzen diren espazio publiko txiki horiek, ez? Eta horrek osatzen zuten espazio publikoak. Eta sarea, hau dana lotzen duen sarea, baita ere eskala berdinean landu zen, ez? Nolabait ere sare nagusia edo oinezko sare nagusia, ezberdintuz zein zen pixka bat paseorako eta zein zen gehiago mugitzeko, baina horre ere bigarren mailako sareak eta hirugarren mailako sareak. Eta nola ez, garraio publikoa sare horren barruan, ez? Ze paper edo zer rol jokatzen zuen. Guzti honek sare hau ematen digu eta sare honek ematen digu ekipamentuekin lotuta eta dauden ekintzaekin lotuta nolabaiteko irudi guzti hau. Guzti hau kontrastatu zen udal teknikari eta politikariekin eta tailer batzuk egin ziren, eta beraien iritziaren arabera lan teknika hau aldatu zen, eta azkenean horrelako irudi bat ematen zigun Tolosak, auzoetatik edo eskala guztia begiratuta, eta bertatik eratortzen zen ondorioa zen, justu aurrez mugikortasun plana ere parte hartu genuen zatitxo batean, eta mugikortasun planean egea zen luzetako egea bultzatzen zen mugikortasun planetik. Eta genero ikuspuntua txertatuta ikusten zena zen alboetako auzoak zirenak zeukatela gabezia gehien, bai espazio publikotik eta bai ekipamentun gertutasunetik, ez? Eta ikuspuntu honetatik azkenean eskatzen zena zen zeharkako eje bat osatzea, ez? Nolabait ere, mugikortasun plana ere aportazio garrantzitsu bat izan zen, ez hau. Orduan, auzoko guneak ere gero garrantzitsua izan zen, auzoko gune horiek aztertzea eta ikustea zein ziren eta nun zeuden. Nolabait ere katalogo bat sortzea espazio guztiena eta espazio guztietako bakoitza ze egoeratan zegoen aniztasun aldetik, bizigarritasun aldetik, eta katalogazio horretan eskala ezberdineko espazio guztien katalogo bat eukitzea, ez? Nolabait ere, eta espazio handienen bertan gertatzen zenaren isla bat ere bai. Azkenean, nolabait ere, helburua zen sortzea espazio publiko guztien katalogo hori, auzo ezberdinen arabera, jakin aldizateko nun dirua jarri eta nun ez, zein auzok zeukaten behar gehiago eta zein zeukaten behar gutxiago, ez? Zer generalean, periferia eta zentru beti gertatzen da bezala, zentruetan askoz gehiago inbertitzen da dirua eta periferietan ez, ez? Hortik, lan honetan geratzen da bain kontraste bat egitea auzotarrekin eta hau dana auzoetara eramatea eta hori kontrastatzea eta berriro egokitzea. Baina, eta hortikan erabakiak hartu ahal izango dira pixka bat ikuspuntu hortan. Nola ez parte hartzea behar dugu horretarako, eta lehen aurretik esan dezuen bezala eta Mikelek eta aipatu duzuen bezala, parte hartzea era askotakoa dago. Bat izan daiteke erreala, simbolikoa, fraude bat, eta hor bai markatu nahi dut guk dunak talde bezala nola ikusten dugun parte hartzea. Eta parte hartzea guretzako da prozesu bat, prozesu hortan badaude eta beharrezkoa dira zenbait gauza ematea. Eta batez ere garrantzitsua da, edo eman behar dana da, harreman bat eta heziketa bat, bai tekniko eta bai politikoen artean eta herritarren artean, eta formazio prozesu bat egon behar du bi lerrotakoa. Formazio horrek eskatuko digu aterrizatzea tokian teknikoei eta herritarren jakintza hori jasotzea, eta herritarrek beraien arteko harremanetatik ere jakintza hori jasotzea eta teknikoen gandik ere. Eta orduan lan prozesu bat hasi ahal izango gea. Lan prozesu horretan, herramienta ezberdinak erabiliko ditugu, eta lan prozesu horretatik aterako dira gauzak. Eta saiatu behar gana da gauza horiek ez izatea txostena, baizik ekintzak ere izatea eta aldaketa puntualak ere egitea. Pixka bat hemendik, eta gaurko saioan APOarekin lotuta edo EASO plazarekin egin dezuen konbokatorio honetan, bai aurrikusten da APO bat egongo dela,
apo honetan parte hartzea edo guk nola ikusten dugun parte hartzea izan behar duela apoan. Lege aldetik parte hartze bat egon behar du apoaren barruan, eta nolabait ere legea markatzen ditu parte hartze minimoak. Hor irudian ikusten den bezala, dia parte hartzea o apoa balimadak ez urdina, legediak esaten digu 3 garai dauzkagula parte hartzeko derrigorrezkoak. Guk ulertzen dugu parte hartzean oinarritzen den plangintza bat egitea, eta apoa izatea oinarrian parte hartzea duena. Eta parte hartzea hasieran behar da batez ere, identifikatzeko eta diagnostikatzeko eta apo horrek izango ditun helburuak eta jartzeko, hasiera batean behar du parte hartze prozesu handi bat, eta prozesu hauek egiteko, pixka Zaldibarren egin duen adibideak harriko dizuet. Zaldibarren egin zen lanak, lehiaketa bidez irabazitako apo gauzatzean, taldea osatu zen parte hartze, ekologia, ingurugiro, hirigintza, eta talde guztiak parte hartu zuen saioetan, eta etzen izan separatu zen gauza bat, etzen izan parte hartze alde batetik, parte hartzea gero txostena pasa hirigintzakoei, baizik eta dena elkarrekin egindako lan bat, eta hor ikuspuntua ere aniza izan zen, gai sozialet ulertzen dugu hiriak edo gure lurraldeak lurralde batean gaudela, lurralde holtan ekonomia edo gai sozial batzu daudela, eta horrek hirigintza modu bat ere egiten duela, eta alderantziz, bat bestearen barruan landutako lanazien. Eta ulertzen dugu ere, parte hartzen hasteko juntatu behar gala jende ezberdina. Eta jende ezberdina juntatu behar gala, eta jende ezberdinak askotan ulertzen ez geranak. Kasu honetan, dia teknikara erabiliken nun Alex Carrascosak artistak sortutakoa, pixka bat dialogo modu berriak sortzeko. Eta lehenengoko saioetan ez genuen hitz egiten, egin nun elkarrekin marraztu, eta marraztu bakoitza beretikan hasita, eta aldamenikoarekin elkartuz marrazki hori, marrazki oso bat zentruan jartzeko. Nolabait ere identifikatuz etxea edo ambitu pribatua bakoitzaren marrazkia, blokea edo eskailera edo komunitate espazio hori albokokin marraztuta eta espazio nagusia edo plaza erdian. Hortikan sortzen dena da parte hartze prozesuetan nolabaiteko talde edo berriz haste bat eta nolabait ere simbolizatzea elkarrekin zerbait egin dugula eta egin dugun hortaz harro gaude. Eta hortikan hasi gaitezke hitz egiten. Batek ezberdin marrazten du, kolore batzuk erabiltzen ditu, besteak erabiltzen ditu, baina adosten dugu eta adostasun horrekin oso bat eratzen dugu. Eta hori nik uste garrantzitsua dela parte hartze egiten dugunean ere, jartzea modu berriak eta modu horietan ezberdinen arteko. Ez du zertarako alio parte hartzea gure tartean eta nire lagunekin eta berdin pentsatzen dugunak. Parte hartu behar dugu ezberdin pentsatzen dugun jendeak, adostasun batera elkarrentzumen batetik iristeko. Horregatik gero ja tailer praktikak eta egin zian, eta baita ere parte hartze prozesuan egindako guztia kalean jartzen zen. Ez da jende guztia etortzen parte hartze prozesuetara, baina hor gertatzen dena, orain sarean jartzen den bezala, kalean jartzea eta kaletik pasatzen denak hori ikustea eta hortaz jakitun izatea ere garrantzitsua ikusten dugu. Eta apo honen ondoriotako gauza politena izan zen, apoak ez zitula aldaketa handiak egin, irizpide eta helburu zehatzak markatu zituen, eta 38 markatu zituen. Orokorrean apoetan irizpide eta helburuak izaten dira 8 eta oso generikoak. Hemen ziren oso zehatzak eta oso tokikoak. Eta azkenean, planteamentua Zaldibarko apoan izan zen gehiago interbentzio txiki asko egin, eraldaketa handi bat emateko herri guztian. Nolabait ere pixka bat txikiko aldaketetatik eta txikiko gauzak ulertuta eta tokian tokiko hausnarketetatik interbentzio puntual txiki askorekin hiriaren egitura guztia aldatu. Pixka bat, infrastruktura handia hauen eta interbentzio eta auzo berri handia hauen kontrako irizpideak. Berria sortu beharrean dagoena egokitu eta dagoen egokitasun hortatik interbentzio txikien bidez aldaketa handiak eman. Ez dena aldatu eta lehen dagoena albo batera dutzi. Hemen Easoko plazan nik uste horrek importantzia handia daukala. Eta, hor uzten dizuet, baita ere, Oñatin egin zan parte hartze prozesua aporako, hasierako prozesua, hemen prozesu honetan, ja, denbora juten egizuet, ez? Ondo. Hau izan zen prozesu bat,
nun apoa hasi aurretik, jendea apora gonbidatzeko egin zen prozesu bat izan zen. Prozesu hau oinarritu zen, Oñatiren historia ingurugiro aldetik, alde sozialetik eta hirigintza aldetik kontatzean, eta historia hori dena erakusketa batean jartzean, baina ez erakusketa bat kulturetxean, baizik eta kalean, nun jendeak nahita ez kale zentralean topatzen zuen, ez? Eta erakusketa honen inguruan antolatu ziren ibilbideak, eta nik uste dut orain apoa datorrela eta aurrez prestaketa batzuk egin behar duen garai honetan, horrelako gauzak interesgarria direla, nun eginez, kalean, bileretatik aparte, hirigintzaz hitz egiten dugu, eta bertan hitz egiten dugu, eta ikusten dugu. Hemen egintzean 4 ibilbide tematiko, eta jende parte hartze oso ondia egon zen, eta hau ikusteko YouTubeen jartzen badezue Oñati dana zana, dago ordu erdiko bideo bat, pixka bat dena kontatzen duna, jendeen testimonioekin, eta oso interesgarria dago ikustea nola jendeak bere ingurutaz hitz egiten dizun, ze ikuspunturekin, eta zer baloratzen duen, eta zer nola ikusten duen etorkizuneko Oñati, ez? Egia esan ez dakit nola bukatu dan plana, ze guk ez genuen jarraitu, bakarrik egin genuen hasierako interbentzio hau. Baina nolabait ere bai erakutsi nahi nun espazio publikora ateatzea, parte hartzea eta ez instituzioen barruen geratzea, ez? Beste parte hartze modu bat edo eredu bat seguran gauzatutakoa da, segurako espazio publiko zentralaren inguruan, hemen nolabait ere herriak berak edo udalak berak egintzun parte hartze zati handi bat, herriaren zentroaren eraldaketarako, eta hemen proposatu zen parte hartze teknika edo izan zen, behin definituta zein ziren beharrak, arkitektura lehiaketa bat egin ordez, egin zena zen workshop bat. Egin zen astebeteko workshop bat, ikasle eta profesional gazteekin, herrian bertan bizitzen, eta workshop honetan landu ziren, kanpotikan etorri ziren 16-20 pertsonen iritzi profesionalarekin, debateak, bilerak, aurkezpenak, eta hori egin zen alde batetik workshopen barruan, eta beste aldetik egin zen jende herritarrekin, herritarrei irikita. Honek eman zituen astebeteko konbibentziak, eta herrian amesten zen, edo herrian irudikatzen zen plaza nagusi horretan egin beharreko estalpe handi bat, aurre ikusten zen estalpe bat egitea, edo jendearen baitan hori zegoen. Aste honetako hausnarketaren ondoren, iritzi ezberdinek entzunez eta elkar aberastuz, pixka bat difuminatu zen ideia hori, eta azkenean eman ziren eraldaketak eta gauzatu zen proiektuak, ez zuen ziurtzat ikusten espazio estali hori egitea, eta horren ordez fasekako lan bat egin zen, ikusi lehenengoko fasean gertatzen zenarekin, ondoren zer gertatuko zen. Eta bai emantzuna zen, nolabait ere plazaren eraldaketa osoa guztizkoa ez izatea eta mantentzea zeukan izaera, mantentzea zeuzkan materialak. Egitea bai obra bat zeuden harri guztia mantenduta, egitea obra bat zaintzarekin pentsatuta, espazio publikoan askoz ere eserleku gehiago, banku gehiago, egoteko toki gehiago, zeuden terrazak, aurrez terrazakin behar zuten plaza horri ematea terrazan egon gabeko toki posibleak, ez? Eta baita ere, espazio publiko horretan bankua jartzea, maila jartzea, gaur egun COVID egoera honetan asko erabiltzen nahi direnak eta asko eskertzen direnak, ez? Zaintza lan horietarako. Beste adibide bat gauzatutakoa Lasarteko adibide bada, espazio publiko estali baten prozesu bidean, eta hemen berez udalak nahi zuna zen espazio aurrentzako joku batzuk estali. Prozesu bat egin zen, sei-hilabeteko prozesu bat, eta horren ondoren erabaki ziren ez umen jokuak estaltzea, baizik eta umen jolasteko nolabait ere zainduak izan behar dian helduak ere badaudela, eta erabaki zen reziklatzea pergola bat, eta pergola hortan egitea ume joku parke baten ondoan zegoen pergola bat, eta sortzea espazio bat, babes gune bat, baina eskala txikiko babes gune bat, eta harreman sozialak gertatu dituzken babes gune bat. Maiekin, bankuekin, haizetik babesarekin, eguzkitik babesarekin, euritik babesarekin, eta horrelako espazioak
auzoko jendeak eta herriko jendeak zituen behar horiek asetuz, edo asetu nahian, entzat. Nolabait ere sortzen dira ume jokuak dauden tokian, euria egiten duen garaierako beste espazio batzuk, lasaiagoak, eta horiek ahalbidetzen dituzte beste erabilera batzuk, bestera ematen ez direnak. Harremanak ere asko aberazten dira olako tokietan, eskala txikiko gune bat sartzen delako eskala handiko toki baten barruan, eta gaur egun asko erabiltzen da merendolak egiteko, urtebetetzeak egiteko, eta gizarte adin ezberdineko jende askoren arteko harremanak ematen dira horrez. Azkeneko adibidea ja hemen egindakoa ere, eta pixka bat umeekin gehiago lotuta, eta umeekin lan Andoaingo kasua da. Andoainen espazio publikoaren berrikuntzan Agenda 21-etik egindako lanketa baten ondoren espazio publiko zehatz bat eraldatu nahi izan, umeek zeuzkaten eskakizun batzuekin, eta umeekin eta jubilatuekin eta herriko beste teknikari eta politikarekin landuta, nolabait ere proiektatu zen toki horretarako aniztasun bat. Espazioa, eraldeketa espazioa zen 1000 metroko espazio bat, erdia zen hormigoia, erdia zen belarra, lehenengo dikotomia hauek ere, irigintzan, eta hor umeek eskatzen zutena zen aniztasuna, vegetazioa, material ezberdinak, ura, animaliak, bitxoak, eta horretarako osotasun bateko proiektua nintzen dena erabilgarri izateko, eta den hortan bai umentzako tokiekin, baina baita ere jende oso zaharrarentzako, zaintzaientzako, baita ere ekologiarentzako, azkenean urputzu bat ere sartu zen ekologia hori sustatzeko, umeekin landu zen ekologia gai hori, nolabait ere ulertaraziz espazio hori ez zela beraiena bakarrik, baita ere animaliena zela, beste gauza askoarena zela, eta eman den emaitzak, alde batetik larritu gindun ez dugulako lortzen belarra ateatzea, erroen beste erabiltzen da beti lokatza dagoela, baina bai ematen du, erabilera aniztasun handi bat, mailak daude, 170 pertsona esertzeko tokiak diseinatu zian, jokoa diseinatu zian modu berdinean, eta bertan zaudenean sentsazioa da, jendea asko dago beti, eta jendea dago gauza ezberdinak egiten. Zaintzaileak ez daude zaintzen, zaintzaile daude egoten beste zaintzaileekin, eta ez dago pixkat kontrol hori edo askatasun sentsazio handia dago, eta tokia dagolako ere pentsatuta zaintzaile hauentzako. Eta bukatzeko, eta etorkizuneko hiri eredu baterako pixka bat kontatu nahi dizuet, Francesca Ullmanek Bienan egindako proiektu bat, baita ere metro geltoki batekin, baina hortarako hausnarketa zabaldu nahi dut pixka bat etxe bizitzara eta hausnarketa zabaldu nahi dut bizimodu aldaketara, ez? Nolabait ere, hemen daude, hemengo taulan dauzkazue Alemanian egindako lan bat, 1950ean jendea zenbait pertsonako unitatetan bizi zen, eta 2002an nola bizidan. Ikusten zuen bezala, 1950etik 2002ra bizitzeko moduak aldatu dira eta gaina solapatzen dira. Solapatzen dira eta ez dira beti berdinak, ez? Zer gertatzen, eta lan berdina egintzan, pixka bat, genero aldetik, zer egiten dute gizonak eta zer egiten duten emakumeek, ez? Ezkerrean daukazue 2002an, ezkerreko kolumnan, lan produktiboa gorriz gizonak egiten dutena, emakumeak aldiz lan produktibo gutxi egiten dute, eta umen zaintza eta etxeko lanak hartzen di denbora asko, eta kanpoko aktibidadeak beste denbora bat. Gaur egun aldiz hori dena nahastu da, eta gaina ez da jarraia, leheno denbora jarraia ziren, oain pixka bat beti egiten dugu denetik. Zer gertatzen da, gure etxe bizitza eredua berdina izaten jarraitzen dula, nahiz eta gure bizi ereduak aldatu. Hemen, Bienan egin zen lehenengoko auzoa, Francesca Ullmanek irabazizun lehiaketa bat, emakumentzako egindako lehiaketa bat izan zen, eta planteatzen zen auzo hau Bienaren periferian, eta planteatu zen metroa auzoa egingo zelako.
ez metroa egin eta gero auzoa, ez? Osea, lotura hori hasieratik zetorren auzo honetan, eta auzo honetan ulertzen zen nolabait ere auzo autosuficiente bezala eta auzo erabilera anitzeko bezala. Tartean espazio pribatuekin, eskala ezberdineko espazioekin, eta erabilera ere aniztasunarekin. Dauzka bai zerbitzuak, bai lan egiteko tokiak, bai bulegoak, komisaldegi bat ere badago, dendak eta etxe bizitzak batez ere. Baina auzo honetan garrantzitsuena da, edo etxe bizitza ereduari begiratzen badiogu genero perspektibatik, nolabait ere etxe bizitza izatea kalearen begiak, eta harremanak sortzea kalea eta etxe bizitzaren artean. Nolabait ere, segurtasun pertzepzio hori eukitzeko kalean sentitu behar dugu ikusiak gerala, eta zaintza egokiak egiteko ere, etxean gaudela gure aurra edo semea ikusten baditugu edo alabak espazio publikoan bertan, eta harreman horiek bermatzen dira, etxe bizitza eta kale harreman hori asko aberazten da. Auzo honetan ere ekipamentu txikiak txertatzen dira. Auzo eraikinaren iskinetan daude kiroldegi txikiak, auzo eskalakoak, ez daude makro gauzak. Eta hau bizitatzea joan ginenen bienan, bidai berdinean, Friburgora ere egin genuen beste bidai bat, eta hor, nolabait ere, beste erabilera komunitarioak zeuzkaten cohousing etxeak edo kooperatiba etxeak ikusten dira. Gure etxe azpi itxu eta ilunak hemen komertzio hori gabe gelditzen egean guneetan, kalea piztuko duten eraikinaren erabilera komunitarioak txertatzen dira, ez? Eta sukalde komunitarioa daude, edo eraikineko garbiketa gelak daude oinplanoetan, edo karritua gordetzeko tokiak, nolait ere komuneko bizitza komunitario txikiak egiteko tokiak, ez? Eta nola ez, naturarekin ere beste harreman bat sortzen da. Osea, ez dago mugikortasun eredu kotxe errepidea bilaztera, mugikortasun elektriko auzotik kanpora kokatutakoa dago, eta bizikleta eta oinezkotasunak ere ematen du, ez? Eta naturarekin daukagun harremana ere askoz ezberdinagoa da. Natura etxean sartzen zaigu eta etxeak naturan sartzen dira, ez? Kaleak ematen dizkigutenak ere beste eskala bateko kalea dira, kotxen presentziarik gabeak, konbibentzia aukera askoz gehiagorekin, eta bizikleta zentroan edukita beste material batzukin ere, ez dakit zergatik hiriak beti asfaltoz eta hormigoiz bete behar ditugun, natura ere txertatu dezakegu eta ulertu dezakegu hori ere natura dela, eta nola ez, auzo berri hauetan emakumeen izena daukaten kale izendegiekin, ez? Donostian emakumeen etxean egindan ariketa batean ikusten dira Donostian dauden emakume izendegia oso txikia dela, beraz presentzia simboliko oso gutxikoa ere, eta bide batez ere gaurko jardunaldiko egoera ere horrela da, ez? Hirigintzaz hitz egiteko juntatzen geha, eta 6 gizon juntatu geha hemen, eta emakume bakarra etorri behar izan du Bartzelonatik, ez? Horre hausnarketa asko daukagu egiteko, eta pixka horrekin bukatuko, ez? Eskerrik asko.